orain, Burp saioaren plato berria ikusiko dugu Euskal Herriko ikusentzunezko altxora. Hemen da. Ate hau idekiko dut. Aitor! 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 Ezer hori? Ez duzu amaitu edo? Lasai. Beste aterabide bat atzemanen dut orain eta jarraitzen dugu Burp saioarekin. Burpon ikusi duzuen bezala gure plato berria ez dugu amaitu eta hemendik Bilbo Arte Fundaziotik aurkeztuko dizuet 3 astez Burp saioa. Hau dela gutxi, zientifiko batzuk deitu digute esanez zorionak, zuek baduzute sekretua ondo sartzeko. Ona da burpatzea esan digute. First, and she trains every day except for Saturday. Training is nothing to me. I love training. And I always... Hau dela gutxi tipo bat ezagutu dut Bilboko kaleetan eta majoa izan naiz berarekin. Superheroi bat ezagutuko duzue gaur Burp saioan, bere izena VHS Man. Vintage ukitua gaur, orain egun. VHS Man! Eta bai, gurentzat ere krisia da hortarakotz bekarrioak hartzen ditugu. Gure bekarrioa ezagutzen duzue, bere izena da Getaro, eta hori ikusiko dugu. Zuzi uste zu hobeto Praga edo Tangale? Kalekoak atalean gudari bat ezagutu dugu. Orain lasaitasunean bizitzea saiatzen ari da, baina ez da beti ereza. ¡Hijos de puta! Listo zarete mandoa utzi segurtasun wala ondo ipini Burpon eta orain ikusten gara. Burp tour egin nuenean, Arrankudiagan tipo bat ezagutu nuen. Bilbon inbiltzen nintzen, itzordu batetik ateratzen nintzen, eta tipo hori ikusi nuen. Jatora naizelakotz erabaki nuen berarekin egoitea. Hey, txo! Hey, ezagutzen gara? Hombre, artista, bai. Zela antzu? Ondo. Txusa Arrankudiagakoa. Bueno, ez, ni hemengoa naiz, baina ikusi ginen zure herrian. Horretzen zara? Bai, Babiloniako bidean, bileran eta... Bueno, barkatu, Ja, bueno. Piskat arkituan nintzen eta ez naiz kontrolatu. No problem, kolega, no problem. Kolega! Kolega! No problem, peace and love. Zuzena zein? Jokin Etxeberria. Nice to meet you. Nice to meet you. Bueno, zer egiten duzu hemen Bilbon? Bultatxo bat eman, ari nahi zau ikuste, bakazu nire hilea. Bai, con el pelo. Claro, ez dakit. Doainik denez aian egiten. Nahi duzu zerbait hartu? Etor zaitez nirekin, zerbait hartuko dugu, kafe bat. Zure etxen? Bueno, ados. Goazen. Bueno, lasai, Ongi etorri, txo. Jo, zelako etxea?
Bai, zutaitu? Bai, etxe berria. Bai, ni bezala, jatzaitez. Zer hartuko zu, kafe bat? Ez daukazutea? Hori ez. Boa, Lasai, joan naiz erostea. joango zara? Bai. Eskerrik asko benetan. Ez horregatik. Mesedez, egon lasai eta ez ere, Ez, lasai ez zuterreko. Drogarik ez hemen. Ez. Bai. Opa! Eta horri bikai. 2 euro. Bikai. Eta merkeago? Euro bat. Bikai. Hori da. Hori da, Bob, hori da. Zu bai jainkoa, puto amo. Kaixo, polita. Zer moduz? Ondo da hori? Da hippie bat entzat. Ondo? Ondo. Ba, zemat? 2 euro egita maz. Bueno, pentsatzen nuen merkago zer gabe. Hola da. Gero dago beste bat, zuek bezaltzen dena. Ba, ondo da. Ja, mila esker. Ba, eskerrik asko, Eta egunon bat pasa. Agur! Agur, bikai. I got my own in the promised land, but I feel at home. Hau, Patxo! Soiokin. Eta, daukat. Atea. Ere duzu? Eta hori, zer da? Zer. Eta hori, kaun txos? Ez dut erre, Kaun hombre. Superheroiak aterean VHS eman ezagutu dugu eta mundua nahi du konkistatu. Egiazko friki bada eta ez dakit nondik ateratzen den. Lortu dugu berarekin geratzea eta izugarria izan da. Superheroiak. VHS eman naiz, eta zu menderatzera etorri naiz, DVD, eta CD madarikatua. VHS eman, arratsaldeon, egia esateko egiazko placer bat da zurekin izaitea hemen, nire lehen pelikulak,
olako formatuarekin ikusi ditut. Bai, formaturik onenak, haupa jokin. Onat, etorri zira zure guda aurkezteko hemen Euskadin, kontatu pizkat. DVD formatua nire etxaila da. Osea, ni hasi nintzen 80ko hamarkadan borrokatzen Betakamen aurka. Eta Betakamen, Betamax, eta borroka hori ni irabazi nuen. Eta gero 80ko hamarkadetan etortzen dira disko txiki batzuk, eta esaten dira ni baino hobeagoak direla, eta hori gezurra da. Aizu, DVD, gogoratzen altzara nitaz, VHS eman naiz! Eta gogoratzen altzara Betacam zintaz, basuri berdin gertatuko zaizu! Bihar ikusiko gara, arratsaldeko 5:00. VHS eman! Orain azken formatuak ikusiz, Blu-ray, HDMI, 3D, ez dara sentitzen pizkat old school? Ni rockeroak bezalakoa naiz, ez naiz inoiz hiltzen. Eta beti egongo naiz hor, borrokatzen eta formatu berriei jipoitzen. Ni asko sobeagoa naizelako. HDMI, Blu-ray eta horrelako gauzak, MP3, MP4, horre da DVD-ren primoak, lengusuak. Kaka berdina dira izen ezberdinekin. Zer dira zure sekretuak, zure botere berezia lantzeko? Formatu perfektua naiz. Niri ezin naute pirateatu, adibidez, zintekin ikusi zelako lepoko ederrak egin aldituzun, hau nire eskontxaren bideoa da, eta ikusi hau astuna da, eta norbait etortzen bazizu lapurtzera, zintazo bat orpegen eta kao! Zer egiten duzu egunero zure sasoia lantzeko? Korrika egin, eskailerak igo, jaitsi, pesak, angiarreak dolantzeko. Bat, bi, hiru. VHS forever! Berreun! Txokolatezko tableta! Indarrak berritzeko CDs eta DVDs egindako bokadila jaten ditut. Eta horrela bere almenak ere jaten dut. Sexu mailan? Ez dut ez da sexurako ere balio, oso biribil txikia dut eta niri ez hau ez aizartzen. Entxeatu zara? Bai, ez dute beste gauza merezi, ez da horretarako ez dute balio. Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Gustatu alzaizu? Familiek! VHS eman eskerrik asko eta laizter ikusiko gara. Superheroia zara. Ez, mendekatzailea. Ni mendekua nahi dut. Ez naiz heroia. Heroiak dira nire zintak erosten duten pertsonak. Horrek dira benetako heroiak. Eskerrik asko. Benetan, plazer bat, izan da. Ze pertsonaia ez da? Baina bizi publikoa eta bizi pribatuaren artean beti desberdintasunak badira. Eta gure taldeko batek VHS-eman ikusi du DVD bat alokatzen. Zertez bitxatu? Ni ez grabatu, Alde mendik, bekagoela! Getaro gure burbar famatuak kazetaria bihurtu nahi du. Hortarakot, mikroa utzi diogu eta joan da Bilboko kaletara jendea elkarrizketatzea. Eta goizuntan maleruski euskaldun gutxi Bilbon. Bilbotarak mesedez euskaltegira goazen. Kaixo guztioi, gaur oso urdurinago. Jokinek nire kontu utzi du gaurko burpa eta, zaiatuko naiz.
galdeketa bat prestatu dut, eta hemen Alde Zaharreko jendeak zer erantzuten didan ikusiko dugu. Guazen. Kaixo, egun hon. Bueno, nire lehenengo. Itzu barkatu, galderatxo bat, Hostia, nire lehenengo eguna da, lagundu pixkat, ez? Ostras. Hola, zen moduz? Hola, buenos días. Hola, unas preguntitas. Sí, a ver. Vale, nada, soy nuevo aquí en el casco y me gustaría ver si pudieras decirme la mejor forma de ligar aquí con mujeres. ¿De ligar? Son todas bolleras. ¿Todas bolleras? Todas bolleras, aquí, madre mía. Joder, ¿y tú qué crees que les gusta más, con tanga o sin tanga? Sin tanga. Bueno, erantzuten dutenek, erderaz erantzuten dute, besteak ies egiten dute, nik ez dakit zer egin ja, desesperatuta nabil, Barkatu, galderatxo batzuk? Lastima. Purdi ederra zeukan horrek, Braga o tanga? Talga. Talga nahiago duk horrek. Galdera batzuk? Egunon. Egunon. A ber, gauzatxo bat, berria naiz hemen Alde Zaharrean eta bai. Zer degazira. Bai, eskerrik asko. Baina niri neska gustatzen eski gehiago mutia baino, bai. Zuze uste zu hobeto Braga edo tangarekin? Deusik. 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 Ados. Baina denak garbitu, Hola. Bilurra daukateo, ez dakit. Egun on gizona, zen modu? Eta zu? Ni ondo. Ez ikusten? Primeran. Sí, está muy bien. ¿Te gusta? Sí. Es que ya tengo 17. Sí, ya me... Yo 82. Pues no se nota, no se nota nada. Entonces, con esa edad me podrá usted contar un montón de trucos para ligar aquí con las chavalitas. Que yo estoy así un poco inexperto. ¿Inexperto? ¿Estás tú? ¿Y bueno, tú qué crees que ellas las prefieren con calzoncillos así como los de toda la vida o más bien tanga? Tanga. El tema de ligar aquí, ¿cómo lo ves? Bueno, pues yo soy asturiana y el tema de ligar aquí está muy jodido. Sí. Porque yo llevo 3 años aquí, todavía no vimos a ninguno que digas, pues este vale para algo, así que no sé. Vale, un hombre como yo, así apuesto, elegante, ¿tú crees que tiene posibilidades? Yo creo que sí, ¿por qué no? Sí. Sí, y en plan con tanga o calzoncillo de toda la vida. Y yo te diría que tanga mejor, Sí, tanga, joder, hasta ahora todavía no me he atrevido. ¡Hombre! ¡Chavalote! ¿Galdera bat? Bai, ondo. ¿Bai? ¿Algún truco para entrar a las mujeres jóvenes que me gustan a mí? Pues solamente llamarlas pocholas. Llamarlas pocholas, funciona. Funciona, pero es que a mí me gustan más las que llevan tanga, ¿sabes? Que son un poco guarrillas. Y a esas que hay que llamarles. Pues también súper cachondas. Súper cachondas. Vale, pues seguiré tu consejo. ¿Tú crees que a ese tipo de mujeres les gustan los hombres como yo, así jóvenes y apuestos, o más mayorcitos? Depende de lo que huela en el ambiente, ¿no? O sea, depende todo del olor corporal, ¿no? De uno. Sí que sabes. Vale, joder, pues voy a aplicar tus consejos, pero hasta el último momento, Muchas gracias. Vale, eskerrik asko. El olor corporal, badakizue, usainak eta hori, badirudi ere funtzionatu egiten duela, badakizue hemendikan aurrera. Hitz egin dezala. Galderatxo bat? Venga, nire lehen eguna bala. Haupa, egunon, zen moduz? Ondo? Nada, hostia. Sentitzen dut, Jokin, benetan, ez dakit zer esan. Bueno. Zorionak getaro ondo zen, bada beste lan batentzat egin azira, ez dakiz. Zer? Bueno, bale, ez zait oso ondo joan elkarrizketekin eta beste lan bat bilatu behar izan dut. Ezin naiz perfecto izan gauza guztietan, ez? Ni ere pertsona naiz.
zain zuen. Kalekoak atalean gudari bat ezagutu dugu eta lehen olako entrenamenduak egiten zituen. Baina denbora pasatu da eta orain lasaitasuna ari da bilatzen oian batean eta bere oroitzapenak aipatu dizkigu. Kalekoak. Soldado Luis García, para servirle, señor. ¡Sí, señor! Apa kalekoak. Bai, hemen izkutatzen naiz, azken urteotan. Alduko duzue nola maitu nahi solan, ezta? Barraza da, ni txikia nintzenean, nintzen ikasle ona. Nire liburuak ez ziren nire adiskideak. Eta ez nituen adiskide asko, ez borroka asko maiten nuen. Eta konturatu nintzenean, borroka zela nire sinoa, nire gauza. Hola, 17 urteekin legioa analizatu nintzen nahi. Lehenengo urteak militar bezala onak izan ziren. Bai, giro ona zegoen legioan. Adiskide onak egin nituen, barre asko egin nituen, adibidez, agurteekin eta holan. Luis García, señor! Luis García! Janaria oso ondo zegoen, soldata ona. Ez genuen ezer egiten bakarrikan, pizka holan, korrika edo basoan edo abdominalak eta baina azkenean erraza zan. Hau egin nuen, nire amaren etxea utzi nuenean, egin nuen hau amor de madre, gogorra izan zen nire amatxoa ustea. Nire aita hila zegoen eta bera bakarrik geratu zen. Eta gero hau egin nuen legioan, lehenengo urtean, eta nire lagunekin, Fernando eta biok egin genuen hau. Gogoratzeko ez da, urte bereziak ziren. Nobitxuak gogoratzeko, hor zeuden. Ai, Eider. Emakumea. Hauze da. Heriotzaren tatuaia, esaten diot. Gurutze bakoitza hil bat da, ezta? Pertsona bat, hil nuena, eta holan. Eta orduan hauek izan zen, ekainaren 3an, soldadu 3 terrorista, afganoak hil nituen, gogorra izan zen, holan ateratzen. Hijos de puta! Hauze oso gogorra izan zen. Granada bat bota nuen, eta nire lagunak hil dituen, jode. Fernando! Fernando, jode! Utsi. Usteko hostia! Fernando! Fernando! Hemos venido a Afganistán, ya vuestra madre nos vamos a follar. Hemos venido a Afganistán, ya todos vosotros vamos a matar. Gogaratzen du. Odola zegoen leku guztietatik, joder. Anfetaminak hartzen genituela gudan sartzeko. Gero noski, joder, gero opioa dena altutzeko, Fernando. Hil nuen nire lagun mina. Pasatu nintzen gero, bi egun eskombro artean, terrorista maderakitu horiek hor zegoen kanpoan. Eta nire lagunaren besoarekin beisbolean jolasten, joder. Beisbolean jolasten, Fernando. Txun. ¡Cuidadator, joder! ¡Cuidadator! ¡Hijos de puta!
da, joder. Hemen amaitzen da gaurko saioa, asteburu on burper guztiei eta agur. La